Eta hitzaileen artean behar bada gogorrena izan da Euskal Herrian sakabantekaz? Ez da erraza ranking bat zehaztea, baina doiorra zenik ezin uka. Hainbat arrazoi tarteko. Bat, serieko hiltzaia izan zela. Bi, beti emakumen aurka jo zuen. Hiru, odoltsua izan zen oso. Mutilazioak, organoak atera, bortxaketak, hilketak. Eta laugarrena, damurik eza, garaiko kartzela zainaren lekukotza gordeta dago, eta aipatzen du sakamantekasek apetituz jate zuela, lo egite zuenan ez zuela mesgaiztorik, eta ez zuela inoiz damurik agertu. Barkatu, baina nik ulertzeko, nolabaiteko harremana izan zuen hil zituen emakumeekin? Dirudienez ez, egia da hiru aldiz alargundu zela, baina bueno, garaian heriotza tasa ere esanguratsua izango zen eta behintzat erregistratuta ez da geratu bere emazteak hil zituenik. Eta nola harrapatu zuten? 1869ko irailaren 8an Manuela Andikana Gamarratik harakara doan bidean zijoan Gasteizko ferietatik bueltan bere herrira, Nafarretera. Sakamantekasekin gurutzatu eta hile egin zuen. Baina zorionez lekuko bat izan zen, neskatxa bat, aidanez, eta deskribapenaren berri eman zuen. Handik egun batzuetara, Gasteizko azokan, Pio Fernandez de Pinedo alguazilak sakamantekas ikusi zuen. Deskribapenarekin nolabait gertu zegoela iruditu zitzaion, eta atxilotzea erabaki zuen. Egun batzuen buruan bere krimenak aitortu eta detaileak eman zituen. Eta ze zigor ezarri zioten? Heriot zigorra garrote bidez. Baina horretzan bukatu sakamantekasekin daukagun historioa, ezta? Ez, garaian bazelako, bueno, bogan zebilen teoria bat, eta mediku batzuek froga bat egin nahi izan zuten edia de garaiorekin. Eta ze teoria zen? Frenologiarena. Garai hartan esate zuten hiltzaileek jaiotzetik bazituztela ezaugarri batzuk amankomunean biologikoak, eta gainera gaizkileen aurrekari familiarrak, arbasoak, ikertu egin behar zirela etorkizunean delituak saihesteko. Hau da, labur bilduz, gaizkileak jaiotzetik zirela gaizkile. Beraz, sakamantekasen hilotza garrotetik ateratzen pronto, gela batera eraman eta burua ireki zioten. Aurkitu zuten zerbait, bere burmuinean edo? Garun bat. Nola nahi ere, argi dagoena da, eta nik bizizan du txikita mintzat, sakamantekas hitzarekin beldurtzen gintuztela umetan. Bai, belaunaldi erabili da umeak ikaratzeko. Bere bizitza zenbait eleberritara eramana izan da, baita zinemara ere, Cuerda de Presos pelikulan, baina badaude oroitu beharreko beste zenbait izen ere. Melitona, Ageda, Antonia, Maria Dolores, Maria Campos, Manuela. Berak hil zituenak, alegia. Hori da.